Ze horre, erleak bere diferentek izeten dire, ez da? Hor badaue bat arrotzak eminten dauena, bai, erregine distribuidoz, erreginerik espatako bere egiten ide. Eta gero hor, segun eurek zein geruten ibiltzen diren eta edo eukalitu arten ibiltzen diren edo zela oloratan ibiltzen diren, estik bere guztu diferente okitzen dago, ez da? Normal, normal, uste diferente ibiltzen dauena ze. Nire labiak eta Santander aldetik ea bazkerri bet, gizona aldarritik edo bekianak eta hane ginerrian abakarrita. Bai. Irun hau, ez di irun txo da. Eta hau normalmentean hemen hemen zona nagoten dana ba lorak ez guzti gaz egiten dana bai. Multiflora edo bai. Hortekoa da hemen egiten dena gehien bai. Hemen lantzarretan eta buruetan egin ibiltzen dira ez da? Tanean atarikoaz mm-hmm. Baina handik esan zuten moduen han ginerria bakarretik eta ginerria irun txo goten da ez die. Eta orduan eurekitzen dere alde batetik argiseri eta beste alde batetik... Argiseri ere lan gota, gero argiserien nentu gutxuetan han ez dizartzen dere. Bai. Eta gero betetan dere nena tapeti minion dagoen era. Bai. Erleak behar aspekin dut. Bai, bai, bai. Eta noz izaten zan, edo urten zenbet biderrin lehi ez di? Bukatara baten ikentzegoen, ude goienean. Uda goienean atalaten zen duen. Bai. Eta horretan, kaja zabal horretan aukitzen zen duenen, zela, zela izaten zan beharra? Lehen gorrek zaparrak atara berri izaten zilean edo... Bueno, bai, tapia gazgontan da ganetik. Bai. Zuzu tapia, eta... Ale joten dut zuzu bai, zelan deko zen beteta. Ze ez dik, sortxi lamarre panel dolo zen, zerak eta... Itxi berari bi ikerdi edo hiru ez dizen betan, eta biztia kengo. Eta da, haietan kendutuko batan, horre prepareuek apurtxuek preparetan dozenak zartutu eminatzen. Eminen. Bai.